Arratsaldeon, ongi etorri. Arratsaldeon, eseri lasai. Zer moduz, ongi, zuek ere telebistan gustora, lehenbiziko aldia telebistara zatozela? Bai, urduri jartzen zarete kamerekin edo ez hainbeste? Piskat bai. Normala da, ezta? Bai? Esan dugu, baina Aritz eta Kamila zenbat urte dituzue eta nondik zatozte? Azkaintik gatoz eta 12 urte ditugu. Zuk ere, Kamila, 12 urte dituzu. Jok 12 urte dituzu eta azkain herri txikia da, ezta? Bai. Umetatik txikitatik ezagutzen duzu elkar? Bai. Orain bakantzetan zarete, oporretan? Bai. Ongi oporretan, Aritz? Bai. Bai? Bikain. Ikastolan baino hobeto oporretan? Bai. Bai? Eta zer egiten duzu oporretan, egun arrunt batean, Aritz, zer egiten duzu? Ba, nik lagunak gomendatzen dut, jostatzeko, plazan, piscinan eta... Kamila, zuk zer egiten duzu? Ni amatxirekin musan ari naiz. Amatxirekin musean? Bai. Begira, ze plana. Bai. Eta gero be lagunekin elkartu eta dena. Ari duzala. Eta ikasturtea nola pasatu da, Aritz? Bai, nik bai, ongi pasadut. Ongi? Bai. Dena gainditu duzu? Bai. Ukan duzu bataz bestekoa? Bai. Bai? Zuk ere, Kamila? Be, 6. sartzen ginen, beraz, maila gobrago bat. Piskat stresatua, astapenan, eta gero bedena bikain pasada, lagun behiak egin eta bikain. Eta ze gustatzen zaizue ikasketa mota, zein da gehien gustatzen zaizuen irakasgaia, Aritz? Matematika gustatzen zaizkizu, marraztea gustatzen zaizu, edo zer? Matematikak eta marraztea gustatzen zaizkit. Bai? Eta adibidez euskara, inglesa edo espainola, frantsesa, ez hainbeste? Bai, baina gutiago. Gutiago. Zu, Kamila? Nik inglesa aski maite dut, hizkuntza berri bat delako, baina zaila da eta gero kirola. Kirola? Bai. Esan digute oso kirolzaleak zaretela. Egia da? Bai. Ze kiroletan aritzen zarete? Aritz, zu zertan aritzen zara? Ni eskubaloian aritzen naiz. Eskubaloian? Bai. Ongi. Eta zu? Atletismoan. Atletismoan. Atletismoa ona da, ez? Atletismoan denetarik egiten da, ez da? Bai. Kirol desberdinak. Bai. Eta zein da zure espezialitatea? Hortxe ikusten zaitugu, bai? Hor, xabalina botatzen ari zinen? Iruditu zait? Bai, da pixua da bola bat, eta botatzen duguna. Bola botatzen. Ongi pixua ere, bai. Hori nik egiten nuen, umetan. Bai. Polita zen, bai. Eta korrika ere ikusten zaitugu. Zein da zure espezialitatea, Kamila, edo zer gustatzen zaizu? Nik pixua botatzen dut, egiten dut sprinta, 50 metrotan, eta salto egiten dut tapis baten gainean bada maja bat, eta nik salto egiten dut gainetik. Altura jauzia, ez da? Hori hor bizkarka, ez da hori ere zaila da, ez da erraza hori ongi egitea. Atletismoa banakako lana da, ez da? Bai. Zuk bakarrik burua garrantzitsua da, ez da? Bai. Aritzu, talde lanean aritzen zara? Bai. Eskubaloia taldeko kirola da, zure taldekidekin ongi moldatzen zara? Bai. Bai. Zuk ere pixua botatzen duzu, baina ez hainbeste, ez? Ez hainbeste pixatzen, baloiak. Harinagoa da, ez da? Bai. Eskubaloia oso kirol bixia da, ez da? Golak sarri-sarri daude, golak batean bestean, eta oso bixia da, ez da? Bai. Ongi pasatzen duzu? Hemen ikusten zaituztegu, olala. Bueno, kirola bakarrik ez, Ez, kirola egiteko jane imar da, Xabi. Noski. Kirola egiteko jane imar da. Begira. Eta zer dira horiek zuek egiten dituzuen festak, edo herrian? Bai, da nire familiarekin festa bat. Begira, festan familiarekin. Ongi. Aritz eta Kamila, gure saioan behin baino gehiagotan hitz egin dugu azkenaldian mugikorraz, edo portableaz, bai gaztetxoek, bai helduok erabilera agian gehiegizkoa ematen diogula. Zuek baduzue mugikorrik? Ez. Ez. 12 urte dituzue eta ez duzue mugikorrik. Ez duzue. Eta nahi duzue mugikorra edo portablea izan, nahiko zenukete? 12 urtetan hasten gira gogoa ukaiten, eta geroztak jende gehiagok badute. Guk azkainen eta ziburun eta telefonua 12 urtetan hasten dira ukaiten eta 13 urtetan kasik denak badute. 13 urtetan kasik denek badute. Zuen lagunek, Aritz, adibidez, zuen klasekoek edo lagunek badute mugikorra? Bai, batzuek bai. Batzuek bai, denek ez. Eta beharra sentitzen duzue edo momentuz ez? Beharra ez sobera, baina batzuetan ongi izanen zain izaitea. Lagunekin eta plazan, itzorduak finkatzeko eta... Eta orain nola moldatzen zarete, itzordua nola finkatzen duzu orain? Gurasoen telefonoekin. Kolegioak ere ematen digu Google kontu bat,
Eta Google horrekin, baditugu mailak, Gmailak, eta horrekin normalki handeriñoekin mintzatzeko da. Baina guk erabiltzen dugu lagunekin mintzatzeko eta hori erabiltzen dugu elkartzeko, baina ez da biziki praktikoa, ez da poliki joaten da, eta da mezu handiak iteko ez erabiltzeko WhatsApp bezala. Beraz, e-mail moduko bat da, ez? Esan genezak, eta e-mailarekin aritzen zaretela. Eta zuek uste duzue, aritzuk adibidez, zure inguruko lagunak mugikorra dutenak ikusten dituzunan, edo helduak, zure gurasoak adibidez, uste duzu mugikorra gehiegi erabiltzen dutela? Edo ez hainbeste? Dependitzen du nor. Batzuk bai? Nire arrebak, nik atxamaten dut sobera erabiltzen duela, eta ez aski denbora una hartzeko, nik atxamaten dut gehienetan bere telefonoaren gainean dela, eta orduan ezin gira elgarrekin jostatu, joan pizinara, batzuetan bai, baina... Zuk nahiago zinuke zurekin denbora gehiago pasatzea mugikorrarekin baino, ez da? Oja, Bai. Aizu, Kamila, badakigu zuk gustokoa duzula munduan gertatzen dena jarraitzea. Zer ikusten duzu momentu honetan? Nola ikusten duzu edo? Nik maite ditut gaiak, adibidez, badirarik hilak eta horako gauzak istripu handiak. Horrek interesatzen hau gehiago, planetari gertatzen zaiona baino, sobera bero iten duen eta poluzioa, nik nahiago ditut gaiak, non badiren hilak eta non badiren horako gauza handiak. Hola, kolpeko istripua gauza drama horiek gertatzen direnak, ez? Denakola txokatzen gaituztenakola kolpean. Bai? Zugariz, begiratzen dituzu albisteak? Edo berriak segitzen dituzu? Dependitzen du noiz. Eta batzuetan gaiak ez ditut sobera maite, beraz. Ez dut begiratzen. Eta Paulek esaterako Ukrainako gerrari buruz hitz egin digu. Zuek jarraitu duzue Ukrainako gerra, hango berriak entzun dituzue, ikusi dituzue, Kamila? Duela bizpairu hilabete ezin izan dugu segitu, eta Frantzian bat ziren Frantziako lehendakariaren hauteskundeak, Frantziako lehendakaria izendatzeko, eta hor momentu honetan badira sute handiak Akitania berriaren inguruan, beraz, gehiago hortaz mintzatzen da Ukrainiari baino. Ados. Bai. Aritzuk ere segitzen dituzu, suteak eta ikusi dituzu? Bai, hori segitzen dut. Zenta ez da inurrun, eta deneri gertatzen alda, beraz. Bai. Asko dira batean eta bestean. Aizu, Paulek esan digu, berari gustatuko litzaiokeela ikusentzunezkoen munduan, telebistan, antzerkian, oholtzan lan egitea. Zuek, baukazue buruan zer izan nahiko zenuketen, handiagoa zaretenean, Aritz? Nik arkitekto edo... Ara? Hoiek ere behar ditugu, Bai, hau egiteko ere behar da arkitektua. Behar ditugu. Bai. Zuk, Kamila, pentsatu duzu? Nik nahi nuke abokata izan. Abokatua izan. Mira. Denak ongi, ez? Denak ongi. Denak ongi, asko ikasi behar. Hori bai, ez da? Bai. Paul, galderatxo bat, mugikorrei buruz hitz egin dugu, zuk baduzu mugikorra? Bai. Eta zure lagunek badute zure ingurua mugikorra? Bai, denek, bai. Bai? 14 urte dituzu? Bai. Hori da. Eta zenbat urterekin izan zenuten, gogoan duzu? 5. mailan. 5. maila, hori da... 10-11 urte inguru edo, holako zerbait. Bai. Holako zerbait. Oso ongi. Oso ondo.